Kaixo! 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 Entzule maiteok, zer modu zaudete? Ongi etorriak hau podcastera, hezkidetza eta askatasuna uhinetan zabaltzeko podcasta. Ongi etorria eman nahi dizuegu hau podcasteko saio honetara. Gure izenak Oier Garzia, Ibai Urra, Egoitz Roncero eta Oier Serrano dira. Eta saio honetan nerabeak eta sexua gaiari buruz hitz egitea gustatuko litzaiguke. Nerabeak eta sexuaren gaia konplexua da, eta kontu handez heldu behar zaio. Bai, nerabeen eta sexuaren arteko harremana konplexua da, baina baita oso beharrezkoa eta funtsezkoa ere guretzat. Honi, hainbat alderdi sozial, biologiko, psikologiko, emozional eta kulturalek eragiten dizkio. Denak bezala, gai honek bere gauza positiboak eta negatiboak ditu. Bai, alde batetik zeure burua ezagutzera eramaten zaitu eta besteekin harremantzera, baina baita bere arriskoak dakartza. Hala nola, sexu transmisiozko gaixotasunak edo nahi gabeko haurdunaldiak. Bestalde, etapa hau nahiko zaila zaigu nerabeoi, aldaketa handiak hautematen baititugu. Gainera, sentimentalki hobeto egiten dugu eta beste pertsonak ulertzen ikasten dugu. Argi dago, sexu hezkuntza txikitatik izan bagenu, nerabezaroa hobea izango litzateke. Hala ere, naiz eta oraindik hobetzeko gauzak egon, urte hauetan gauzak hobeto egin dira. Izan ere, oraingo baldintzetan, gure gurasoen nerabezaroa hobea izango zatekeen. Ez zitzaielako gai honen inguru hitz egiteko espaziorik ematen, edo behintzat ez guri bezain beste. Bai, eta horregatik gaurko podcastean sexu hezkuntza hobetzeko hainbat proposamen ekartzen dizkizuegu. Azken urte hauetan hauteman ditugun hobekuntzak azaltzeaz gain. Gainera, pornografiaren arazoak azalduko dizkizuegu. Sexu hezkuntzaren alderdi negatibo nabarmenena delako eta haren kontra zerbait egin beharko genuke. Beno, heldi ezaiogun gaiari. Gaian sakontzen hasteko, nerabezaroa aldaketa garaia da. Bai fisiko, bai emozionala eta guretzako berriak diren egoera askori aurre egin behar diegu. Hala da, konfinamendutik nire gorputza aldatzen hasi da eta askotan oso galduta sentitu naiz. Aipatutako aldaketa hauetan aurrera egin ahal izateko oso garrantzitsua da heziketa egoki bat jasotzea. Egia, nerabeon etorkizun sexuala jasotzen dugun informazioaren menpe dago, eta ez baldin bada denbora zuzenean ematen, gure kabuz bilatzen hasten gara, eta askotan informazio desegokia jasotzen dugu. Bai, erakusten ez baldin badigute, nerabeak gure kabuz egiten dugu eta askotan informazio desegokia jasotzen dugu. Nire ustez, etxeetan gehiago hitz egin beharko genuke, etxean askotan gai tabua baita. Gurasoek orain zerbait gehiago sakontzen dute, baina imaginatu horrelako egoera bat gure guraso eta aiton amonen etxean. Ezen ezertzo ere hitz egingo gaiaz. Horretaz gain, eskoletan sexu hezkuntza gehiago egon beharko lukeela uste dut. Bai, eta sarrenan aipatu bezala, sexu heziketa hobetzeko hainbat proposamen dakartzago. Azken batean, gaur egungo sexu heziketa nahiko mugatua da, prebentziora bideratuta, beste gai garrantzitsu batzuk alde batera utziz. Afektibitateak, adibidez, nerabeoi harreman osasuntsua eraikitzen lagundu beharko liguke. Nik uste dut pornografia ekiditzeko alternatiba bat eman behar zaigula nerabei hezteko orduan. Hau da, app edo webgune hezitzaileetara sarbidea eman behar zaigu. Ez jotzeko pornografiara informazio bila. Honekin lotuta, beste egunean berria egunkarian irakurritako albiste batek zioen pornografia sexu heziketarako iturri nagusiena dela, nerabeon artean. Eta pornografia industria bat da eta ez dago besteko egina, errenta ateratzeko baizik. Gainera, pornografian ematen den informazioa ez da erreala eta nerabe askok sinistu egiten dugu, sexu heziketa horrela dela. Pornografia fikzio moduzkoa da eta hau argi izan behar dugu nerabe orok. Interesgarria, nire ustez, pornografiak ekartzen dituen alde txarrei aurre egiteko sexu heziketa da hoberena. Ados nago, azken batean, sexu heziketa txar batek hainbat kalte ekartza. Guzti hau oso ongi dago, baina nerabeoi ere argi utzi behar zaigu bakoitzak bere realitatea eta esperientzia daukala eta jasotako hezkuntza bere realitatera egokitu behar duela. Hori ere komentatu beharko lukete. Gazte asko gaizki sentitzen dira oraindik ez dituztelako sexu harremanik izan eta hau arazo bat izan daiteke. Bestalde, prebentziora bideratutako hezkuntza ere oso garrantzitsua da. Sexu transmisiozko gaixotasunak gero eta edatotagoak daude gure adineko gazteetan.
Horregatik berriro, sexu hezkuntza oso garrantzitsua da. Hezkuntza txar baten ondorio oso negatiboak izan daitezkelako. Horregatik, ondorio horietako batzuk ekartzen dizkizuegu. Lehenengoa eta nabariena, sexu transmisiozko gaixotasunak eta planifikatu gabeko haurdunaldiak. Nik adibide on bat daukat horretarako. Beste egunean berrian irakurri nuen erreportaje batean nerabeetan eta sexu transmisiozko infekzioen igoerari buruz hitz egiten zen eta honetan Joana de Miguel mediku eta ikerlariaren hitz batzuk larritu ninduten. Neraben artean sexu transmisiozko infekzioak laukoiztu egin dira eta beriziki emakumeei kalte egiten diela. Egia da, orain infekzio gehienak kontrolpean daudela. Hau da, ez dutela arrisku handirik eta medikuek ongi ezagutzen dituzte. Kontu hartzen da ere, ez dagoela gure gurasoen garaian izandako arriskuaren kopurua. Arrazoia daukazu, hobekuntza asko egon dira arlo horretan. Nik sexu transmisiozko hainbat gaixotasunen adibideak dakartzak. Giba, sifilisa edo herpes genitala, guzti hauek oso kaltegarriak nerabean edo edozein pertsonaren organismoarako. Sexu transmisiozko infekzioi aurre egiteko nahiko interbide erraza dago, antisorgailuen erabilera. Bai, horren harira irakurri nuen erreportajean Arabako IESaren aurkako batzordearen kide den Mikel Resaren hitzekin gelditu nintzen. Arabarrak ziren preserbatioak eskuratzeko moduak erraztu beharko litzaizkiela nerabei. Antisorgailuak askotan ez daude oso eskuragarri eta gazte askok antisorgailuak ez erabiltzeko bidea hartzen dute. Gaztetxe askotan doainik egoten dira, baina festa batean baldin bazaude ezinezkoa da hauek lortzea. Egia da, gainera, antisorgailuen prezioak altuak dira farmazietan eta gaizki ikusten digute nerabeok erosten ditugunean. Nik horretarako proposamen oso on bat daukat. Gobernuari eskatuko nioke taberna guztiei antisorgailuak ematea eta gero hauek eskuragarri egotea jende guztiarentzat festetan. Kriston ideia iruditzen zait, horrela preservatiboen erabilera zabalagoa izan ahalko da eta sexu transmisiozko gaixotasunak murriztuko lirateke. Loturra txarrenetara, bueltatuz, lehen esan dugun bezala, nerabeok desinformazioen aurrean, lotxa eta errua senti dezakegu gure sentimenduen aurrean. Nik azken alde txar bat dakart, identitate sexual eta generoari buruzko nahasmena. Hau da, norberaren identitatearekiko zailtasunak eta diskriminazio eta homofobiaren arriskua. Bai, baina gai hau gure ikaskideen egokitzen zaie eta haiek gehiago sakondu ahal izango dute horretan. Beraz, nerabeak eta sexuaren gaia nahiko konplexua da, baina argi daukaguna da hezkuntza on batekin nerabeok sexualitatea oso sobe biziko genukeela. Hau izan da guztia eta espero dugu gustatu izana. Eskerrik asko entzuteagatik eta hurrengora arte. Hau izan da guztia eta hurrengora arte. Agur!